Horri zetidotaze urtaro, azken aldian eguraldia portatu arren arraro. Zerua argi egonagatik kalea gainezka dago, nunbait bertxoak tiradu hemen ondartzak baino gehiago. Arratxalde hon beinat zer moduz toldo peortan zerana. Arratxalde hon autatu duna bertxo saiorako plana. Ea egoki irteten zaigun preparatu dugun lana. Goitik berako saio bat baina betik gora doana. Goitik bera ez kantatzeko biok zenbat borondate. Bertikalean aritze horrek naiz egin lezaken kalte. Gure inguruan dauzkagun hauek jatorri txura daukaten. Ordu erdira heldu naizela ta etxea jarri didaten. Hemen kokatu gaituzte txintxo, zugoian eta ni azpi. Etxea ere jarri dizute, herria ez bazen aski. Noren balkoian zaude zubeinak, ez badut ikusten gaizki. Zure bertsoak iristen zaizkit subtitulo eta guzti. Egia gabi ikusten dugu ahalik eta gertuen. Ondo dakigu honek nolako lanak egiten dituen. Bertxotan ere aurrera pena nolazkarra legatu den. Orain balkoitik ari gara da bihar goizean YouTube. Esango dute hor gizaldean ze festa eta ze zirku. Gauean pixkat editatuta biharkoa zen meritu. Eta akaso hobeak ere etzaidez dela arritu. Guk diok oker esandakoak berak zuzenduko ditu. Alare honen zuzentasuna ezin da erraz gainditu. Etxe honetan dotorezia pixka dugun nabaritu. Loreak ere ia ezin dira lorontzietan kabitu. Ja, iartu da egongo ziren nik ureztatu banitu. Aiz eta batzuk hiltzen zaizkizu, zuri aldian. Dotore zaude lore artean, irriparra aurpegian. Kontestuak etrebetasun bat jarri dizu agerian. Beinak zu beti egoten zara pentsamenduen erdian. Ongi da, urrengorako ariketa bat jarri diegu, balkoiak. Lora jartzeko erabiltzen dira, baina baita ere,
gure zaletasunak, gure aldarrikapenak, eta bestelako ba, gogoetak zintzirik atzeko. Eta azken urteotan, ba, normala dira, balkoietan banderak eta mota ezberdinetako banderak ikusten. Hor eskura, izango ditu, bandera, pinoa, eta bat aukeratuko do, eta horren inguruan gogo eta ingo dute, eta kantatuko diote, ba, bandera hori. Kasu horretan, zuen araitza. Lagundu jozu. Ez da erresa banderak jarri eta banderak kentzea. Mungo bandera jarri ote dudan erraza da galdetzea. Kolore txuri gorri urdin eta berdeak nabarmentzea. Gaurkoan tokiz aldatu dugu gorrizko udaletxea. Udaletxea leku zaldatu plaza hortatik hanbera. Hori esan dut atentxatu du hau zertazari ote da. Miopea naiz ta ezin letu distantzia arabera. Hasera baten pentsau dut zela Benidorreko bandera. Benidorreko bandera beraz emeko aztrukatua. Beti zaten da zera kutsi eta ze eskutatua. Honek eliza moduko bat du, ez nagondo ukatua. Ta belautzia gelditu zaio, bastanteka dukatua. Baina ez baitan hain dotorea aktualizatu balute. Klasikoa da belauntzi bat da dituna eunka urte. Datu askorik ez du bainat espazio hauen truke. Bukatzerako zuen herriaz gehiago ikasi nahi nuke. Maiz etortzean baino gehiago jakiten dugu joatean. Alare gorriz nola dagoen itxasoaren atean. Ta belauntzi bat ere daukanez, hortxe bandera batean. Jakin nahi nuke arrantzalerik baute den zuen artean. Balkoian ondo lotu dituzu banderaren bi begizta. Arrantzalerik asko ez dala ala esaten dit pista. Eta banderan nola ikusi azken aldiko txirristak. Irudi hortan ez dira sartzen Bilbo aldeko turista. Bilbo aldeko turistak beraz hemen pasatzen dugula. Aurkitu nahian, hiri handian, gutxito batzen den ura. Alare denok nola gabiltzan, hemen gabiltzan modura. Geronek ere ekarri dugu beranean tera.
eta prestua gure etxean armarioan plantxatua tolestua baina turisten aldeta kontra aindago guda estua ea turistak zareten oiek altxazazue eskua. Horrengo gaitxo bat jarriko izuet, aprobetxatu hornizko bandera jarri dezuela. Zu behinak, herrikoa agintaria, alkatea zara. Eta pandemia dela eta ba, Gorlizen, festarik ez daudela adierazten diguzu. Herritarrak nola jokatu behar dugun adierazi behar diguzu. Zu berri zuzue, Gorlizko herritarra zara. 8 ordu lanean aritu ondoren herrira etorrizea, kalera irten eta lagunekin egon nahi duzu. Zerbait edan, jan, barri batzu bota, baina babes neurria dira eta gauz asko ezin dituzuen. Hasi, baina. Azken aldian gabiltz, gabiltzan bezala, pandemiak ekarri baitu gaitz itzela, badakizulen jakin behar zenukela, lagunak izatea delitua dela, lagunak izatea delitua dela. Naiz amaikarekin besarkadan urtu, ez dut metro terriko araua apurtu, ez dut nire ondoan inorre beldurtu, baina poza ezazu delitu bihurtu, baina poza ezazu delitu bihurtu. Gorriz ez hartzea, baina poza da une bateko partxea. Herrian pena baita elkar kutsatzea, usue delitu da arnasa hartzea, usue delitu da arnasa hartzea. Arnasa arautzeko zarelako gaizu, herritarrik ez dabila usarte do aizu, poliziarena egite gain zabiltza maixu, gozatu egiten duzu lanabaritzen zaizu, gozatu egiten duzu lanabaritzen zaizu. Bai gozatzen ari naiz, hau zaila da baina, behingoan hartu diet herritarrei gaina, ja batera gabiltza nita udaltzaina, inoiz ez dut agindu garaiotan aina, inoiz ez dut agindu garaiotan aina. Eta sentitzen zara Santxoren kortean, herritarrak gabiltza hain modu dorpean, nik proba egin nahi nuke posible otean, regetoia dantzatu zure balkoipean, regetoia dantzatu zure balkoipean. Hor dauzkat bi udaltzain nere adiskide, regetoirik ez dago beraz aire aire, herritarrak ez festa eta ez eskubide, hori bai turisten
zat nahi dutena libre, hori baitu listentzat nahi dutena libre. Beraz abera txentzat dan nahian jaluxu, beraiekin brindisen ikusten zaituzu. Erreserban dauzkat nik dantza eta musu, rebantxartuko dugu ta ikusiko duzu. Rebantxartuko dugu ta ikusiko duzu. Ongi da, mi esker benetan zue, eta besterik gabe, urrengo gunera joango gera, urrengo balkoia.